Eta aldi berian kontatu nola tan hasi guan pandemian historia? Pandemian historia zigua, Txinan norbaitek, xaguzarroa jantzialako. Vale. Asi kontatu dibuko hori nahi bai, Ez. Bitu, pandemian, dano dakizu bezala, pixkat aspertu ite ginen, demora libre gehiagin genuen. Bai. Eta orduan, preso ginen etxian, preso. Bai, más o menos, batzuk gehiago ateatzen ziren beste gutxio, eta, lagun banun, erekin lana intzuna lehenot dio, eta mutila oso kreatiboa, eta gitarra asko ematen zion, abestia egiten hasi izan tal, da, nerekin bialdu itezizkian, da, aber semoz, da, zeingo dugu honekin, da, ze iruditzen, da, hor hasi ginen, pixkat, aurreaka, ni hasi nintzen, letra batzuk iten, tal, eta orduan, bortikan pixkanaka, bukatu zanian kontua, ja, berriro taberneta atea ginean, guain zein behar dugu hau danakin. Dakaun material guztiakin, ez da? Eta orduan, horrekin, zer jo jarriko gea, ingo deu zoze, eta, ja, hasi ginen lagun batzuk reklutatzen, zein animatzen zen, da, hola, eta, hori, pixkanaka hortikan hasita, ensaiatzen hasi ginen, kanta pixka fintzen, prestatzen, da, ja, kontzertuak ematen, grabatu, eta horrelako kontuak. Eta nola hasi zinaten, zenba laguntzeatek? Taldean zenba zaudete? Ia bezlaria izela esan dek, eta hasieratik zaudete denok, o nola izan da? Nola jundek hau historia txirritxarraka? Lau gaituk, bi zauztar, da, getai arterdi. Bat getaian bizia, baina sumaierra jaiotzez. Ados. Eta, adopta bintzio. Inkluentia gaituk. Eta, berez, azkena izan nuen hau, sumaiar, getaiara hau sartzen, bajista bilatzea pixka kostatu zitzaigulako. Baina, beste dana del tirón bezala juntan. Batetik bestea, bate izan, jendia motibatu, haitu kantak, ze iruditzen, ingo deu, eta aurrea. Eta azkenian zema zaudete orduan taldian? Lau gea. Lau zeate. Bai, eta, ondo, oendik ez gea zerretu gure artean, hasi ketan hau egiten dugu. Este gutxi? Ondo. Eta, ze instrumentu doaz kasue, gure komposizioa nahiko basikoa, osea, nik abestu iteat, gehien bat etzakitelako instrumentu jotzen. Eta, seguru bakikela zerbait jotzen, gitarra o... Gerra ematen, Gerra ematen. Eta, hori, gitarra bat, baju bat, eta bateria. Eta horrekin, aurrea. Eta pandemia ja lau bat urte pasaituk, eta diskoa iristeko zema demora pasa berri zantzilan. Disko batea genuen 2022 bukaeran. Hor ja prestatuta genetuen kantak, eta kriba egin betire. Denbora egin errezeta favoritu ere atzian galditzek, ez? Gertatzek. Eta, egin genuen orduan, 22 bukaeran, eta aurreko urtean aurkezten da ibili ginen pixkat. Kontzertua jotzen handa hemendikan. Eta, guain, ja gaude, urrengo lana prestatzen. Osea, urrengo diskaia prestatzen izate, Bai, pixka eta zigea. Ondo bateak aurrenengoa orduan, ez da? Ondo bateak, ondo jundek. Jende azte asko kejatu. Zenbat abesti topatuko izkilago bertan? Behatzi abesti. Behatzi abesti. Dana, punka beti gorra izan, gorraek diskau edo? Ez bereziki. Pixkat, beste influenzia batzuk, baizkik, ritmikoagoak, batzuk garajeruo esan die. Garajeruo? Hori nintzen hori zer egin garaje musika. Ez tekiat nuna... Kuadrilla arteko musika bat, orduan garajeruo. Definitu pixkat, melodikoago, ritmo dantzagarri batzutan, aldaketa askokin, a ber, hori... Batzutan izatek, segun zenek entzuten duen, hau iruditu zaitu, matizau hartu diot, eta gauza bigatik izaten dira. Baina, gu gustora, azkenean, hau gustora euteko egiten dugu, ondo pasatzeko. Adibidez, hasieratik hasi zinaten abestetikan, azkenengo lau urte hauetan evoluzio bat egon dek, aldaketa pixkat egon dek, edo... Noski, bai, nahi gabere beti. Azkenean, batzutan, aztezea erabatea, gauzak erabate ikuste dituzu pixkanaka, eta gero, fintzen jutezea baita ere, zure ingurukoetan ikuste dituzun virtudiak aprobetxatzen, hortik pixka tiratzen, horrela juteta. Nola moldatzen dituzu abestiak, adiez? Laurok hortzaudete, laurok ekartze zeate, eta ensaiatzen azte zeate eta abesti aurre ditezue, o nola ez zuen funtzionamentua? Ez geha indemokratikoak, Ez.
Ez, normalian gitarristak, Xabik, Bai. prestatzen ditu kantak. Bea da, hasieratik hasi izana kantak prestatzen da horrela. Eta beak prestatzen du kantak, presentatzen izkigu, aber gustatzen zaizkigu no ez, zerbait aldatu ez. Baina, bueno, normalian, tal cual gelditzen dira. Bai, Eta, hori. Ondo itisigena alegila danak, ezta? Seinale Seinale ona. Mutila finak, bai, hori. Fina.